Badakizu zer den mintzagrama bat? Mintzagrama bat gure ingurukoekin ditugun hizkuntza ohiturez jabetu eta hauek euskarara ekartzeko tresna erabilgarri bezain erraza da. Taula bat marraztuko dugu orri batean, eta taula horren goiko aldean neurketa egingo dugun denbora tartearen zatiak jarriko ditugu, kasu honetan euskaraldiko 11 egunak. Ondoren galdera bat egin zuen buruari. Norekin egin nahi dugu neurketa hau eta norekin aldatu nahi ditugu gure hizkuntza ohiturak. Izen guzti horiek ezkerreko lehenengo zutabe honetan idatziko ditugu. Nire kasuan, Carmen, nirekin zeramikara datorren kide bat da, Xavier, Mamadu, guraso elkarteko gurasoetako bat, Leire, Jon, eta Laia lankidea izango dira nire mintzagramako pertsonak. Lehenengo egunean, ohikoan pertsona hauekin ditugun hizkuntza ohiturak identifikatuko ditugu. Hau da, pertsona hauekin 6 hizkuntzatan hitz egiteko joera daukagun islatuko dugu. Hau izango da gure neurketaren abiapuntua. Horretarako 4 aukera ditugu. Bat zenbakia erabiliko dugu, pertsona horrekin beti edo ia beti erderaz aritzen bagara. 2 zenbakia erdara euskara baino gehiago erabiltzen badugu. 3 zenbakia euskaraz erdaraz baino gehiago aritzen bagara eta 4 zenbakia beti edo ia beti euskaraz hitz egiten badugu. Nik Carmenekin adibidez, zeramikako eskolako nire kidearekin egia da gehienetan erderara jotzeko joera daukagula. Naiz eta batzuetan euskaraz ere aritzen garen. Beraz, 2 bat jarriko nuke. Ikusten duzuen bezala, hauxe da nire abiapuntua. Orain, egunero euskaraldiak dirauen bitartean, pertsona haueken ditudan hizkuntza ohiturak neurtuko ditut. Eta nire erronka, azkenengo egunean, zenbaki guztiak 3 edo 4ean kokatzea izango litzateke. Nire hizkuntza ohituretan eboluzio bat izatea alegia. Ikusi duzue, mintzagrama bat egitea oso erresa dela, beraz, animatu egin zuen mintzagramak eta partekatu mintzagrama traola erabiliz eta euskaraldia etiketatuz. Euskaraldion!